Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kaferatzo, Baionako Bernat Etxepare Lizeotik egin genuen saioa eta gaur gure ohiko laborategira itzuli gara. Berriro ere eskerrik asko lizeoko komunitate guztiari oso eskuzabalak izan ziren gurekin. Guk han egon nahi genuen ikasle gazteen borrokaren berri emateko, dakizuenez azterketak euskeraz egin nahi dituzte eta uzten ez dietenez desobedientzia ekintza antolatu dute. Matematikako azterketa euskaraz egingo dute, naiz eta badakiten zuzentzaileek horrela ez dituztela zuzenduko. Bere etorkizun akademikoa arriskuan jarriko dute eskubideak defendatzeko. Aldarriz betetzen ditugu egunak, garaipenak argitu ditzan biharamunak. Legeak txikitzen ditu aniztasunak, koloretako tinduz idazten du gure lumak. Legeak txikitzen ditu aniztasunak, koloretako tinduz idazten du gure lumak. Erabakiz osatu genuen zakua. Borrokekin jarraitzeko beste mota batzuetako mobilizazioak ere izango ditugu datuzen egoten dagunetan. Ez dute azterketekin zerikusirik, baina ziur interesatzen zaizuela. Ostiralean, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako ikuskizun eta ekitaldien sektoreak greba egingo du. Sektoreak lehen aldiz egingo du greba. Teknikariok, ESK, LAB, UGT, ELA eta Komisiones Obrera sindikatuek hala deituta. Kontua da 2 urte direla hitzarmen kolektibo baterako negoziazioak hasi zirenetik, baina sektoreko langileek orainik ez dute hitzarmenik, izan ere euki patronalarekin negoziazioek 2 urte daramatzate ez aurrera eta ez atzera. Aurre ikusten da 600 langile baino gehiagok etengo dutela euren lan jarduna. Beraz, antzoki, zinemareto, kontzertu, gaztetxe eta abarretako ikuskizunetan eragina nabarituko da. Beraz, adibili. Ez da bakitzea, bidezi horren artean, nora bide zuzenena. Basarbide ezberdinetan dantzan, zeizubi aukeratzean, erlojua atzerakan, doa gau artean, zuri beteko argazkitan ikusi hoi diren izata. Koloreztatzen saiatzean, aldatzen. Jimila Zaretoak bat-batean musika jaialdi antolatu du lehen aldiz Euskal Herri osoko gazteak elkartzeko xedez. Eta maiatzaren 15 eta 16 izango denez guztiz eragingo dio greba bat. Horregatik etenaldia egingo dutela iragarri dute. Jaialdi horretako antolatzaileek jakinarazi dutenez, grebara deitu duten eragileekin bildu dira azken egunetan, eta haien aldarrikapen askorekin bat egiten dutenez, jaialdiaren egunean ordubeteko etenaldia egingo dute gaueko 9:00-etatik 10:00-etara. 21 talde eta 5 DJ batu ditu jaialdiak, tartean Ainube, Apoteke, Brigade Loko, Bull Brigade, Etxepe, Hellbeer Boys, Jofe, Xiberrutz. Errepika batetan nagunen alkian, erritmoaren garri bat atzaman genian. Sekulan entzenek seberra xokuan, erragamofin estaileko izenian. Dan dibidi, entzunez azieko erragamofin. Dan dibidi-bim, dibidi-bam, dibidi-bam, dibidi. Dantzak gudekin erragamofin. Zing maule, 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 erragamofin. Maule, maule. Ez da greba bakarra izango, udalhitzen akordio bat lortzeko asmoarekin bihar egun osoko greba egingo dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udalerri askotan. Elak eta Labek azaldu dute jarraipen handia izango duela grebak, izan ere azken asteetan hainbat udaletan langileen batzarrak egin dituzte eta udalez udal grebarako atxikimenduak biltzen aritu dira. Begira, grebak aipatuta efemeridetan ere topatu dituta hainbat. Duela 126 urte, 1880ko maiatzaren 13
Bizkaiko mehatzariek greba historiko bat hasi zuten. Laurkonera enpresak maiatzaren lehenean protesten antolaketan parte hartu zuten 5 buruzagi kaleratu zituen, eta horiek berriro lanpostuetan hartzea eskatuz grebara jo zuten gainontzeko langileek. Bilbo inguruetako lehen greba handia izan zen. Maiatzaren 17an amaitu zen langileen garaipenarekin eta Bizkaiko langile mugimenduaren hasiera ekarri zuen. Eia, norbait kanpoan ote da. Eia, norbait kanpoan ote da. Langileak ote dira. Langileak baldin. Bizkaian egindako grebak behin eta berriro errepikatu ziren urrengo urteetan, eta guztira 23 greba egin ziren 4 urteetan. Prezioek behera egitea eta estokak gero eta handiagoa izatea eraginez. Eta duela 58 urte, 1978ko maiatzaren 13an, Frantziaren historiako greba orokorrik handienetako abiatu zuten 10 milioi langilek. 78ko maiatzaren testuinguruan. Aurreko egunetan mobilizatutako Sorbonako ikaslek jasandako errepresioaren aurka herrialdea gelarazi zuten beharginek. Maiatzak 13ko manifestazioan 200.000 pertsona bildu ziren, Frantzia osoan milioika eta milioika langile greba deialdia jarraitzen zuten bitartean. Urrengo egunean, Nanteseko Sud Aviazioneko langileek eta Cleon Flins, Le Mans eta Boulogne-Billancourteko Renaulteko lantegiak okupatu zituzten. Pixkanaka greba edatzen hasi zen eta Frantzia industrialaren zatirik handiena geldiarazi zen. Papá, cuéntame otra vez ese cuento tan bonito de gendarmes y fascistas y estudiantes con flequillo y dulce guerrilla urbana en pantalones de campana y canciones de los Rolling y niñas en minifalda. Papá, cuéntame otra vez todo lo que os divertisteis, estropeando la vejez a oxidados dictadores, y cómo cantaste al vent y ocupasteis la Sorbona en aquel mayo francés, en los días de vino y rosas. Papá, cuéntame. Urrengo egunetan Naire kontrolatzaileak ikatzaren, garraioaren, gasaren eta elektrizitatearen langileak eta irrati eta telebistako kazetariak batu ziren grebara. Nantesen langileek eta nekazariek hirirako sarbideak moztu zituzten eta dendetan eskainitako produktuen prezioa kontrolatu zuten greba batzordaren baimenarekin noski. Une horretan greban zeuden lantoki askotan enpresetako langileen boterearen gaia planteatzen hasi zen, estatuaren agindaritza benetan zalantzan jarriz eta benetako botere hutsunea sortuz. Gerora sobera ezagun eginda 78ko maiatzeko mugimendu hura eta eragin handia izan du poesian, kantugintzan eta baita zineman ere. L'été, comme un enfant s'est installé sur mon dos, et c'est très lourd à porter un enfant toute un été. Greba protesta eta manifestazio ugari egin dira Gernika Euskal Herrira ekartzeko eskatuz, ezta? Ba entzun hau, 1987ko maiatzaren 13an, gaurko egunez, Reina Sofia Museoaren patronatuak aho batez errefusatu zuen Gernika Bilboko Guggenheimera eramateko eskaera inaugurazio egunean bertan egon zedin. Gernika Madrilen geratuko da, izan zen egun bat geroago maiatzaren 14an eginen azaleko titularra. Kontserbazio eta zaharberritze saiaren txosten batek honako hau alegatu zuen leku aldatzea ukatzeko. Pitzadura prozesua areagotu egin daiteke. Pitzaduren inguruan pintura filma altxatuz eta pintura galduz. Orain esaten dutenaren antzekoa. Reginal dama, me identifica zina, Aurelia Candes López, Clara Zaldun bide, gorputzatiak, hermana basabe horma, etxea telesforo, Eliero Barrutia, Maria Santa... Ba, tira, gure besarkadarik beroena borrokan ari diren eta datozen egunetan borrokan arituko diren guztiei. Guk orain irratsaio egin behar dugu eta bide lagun ederrak izango ditugu gainera.
Bat-batean jaialdiko antolatzaileekin hitz egingo dugu. Lanpetuta ibiliko dira ostiral eta larumatean egingo duten musika jaialdiko azken prestakuntza lanetan. Eta Mugan taldeko kideak etorriko dira elkarrizketa akustikoetara. Bizitza ozen denean edo bizitza kafea denean diskoa aurkeztera. Eta atzoz genuen denborarik izan, baina gaur eleaniztasuna ze hitz egingo dizuet. Eta Gartxotun Zain Letonak doinuetatik aratako podcasta ere ondu du gaurkorako, beraz, bisi, abiatu beharko dugu. Maiatzak 13 ditu gaur entzuleok, eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, nahi zirratian zarete. Zuegin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon? Egunon. Xabi Arrieta González, egunon? Egunon. Eta Goiuri Ezeizarandia, egunon, Buletz? Buletz! Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1181 du, goizak 10:19 minutu, maiatzak 13 eta gu hemen mailean 5, urrengo 2 orduetan zuekin bate egiteko asmotan. Esan dakoa, ongietorri guztioien, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Goizeko 11:21 minutu entzuleok, eta hemen ari gara Katxalinetan Nenufarraken azkena, Oskake entzuten, eta uste dugu, datorrenaren aurrerapen modura, beraz, akaso hemen bigarren kafeko entrevista akustikoetan ere Laister eurekin aritzeko aitzakia topatu dezakegu, baina bitartean, hauxe gozatzeko duguna, Oskak eta koma bat ondoan, ez dakite inoiz kontatu beharko diguten, nondik norakoa den koma hori? Eta guk egunero bezala bi gauza ditugu egiteko, bat txatari begira jartzea eta bestea maite duten tarteari heltzea. Eta txatari begira, gorka hemen, badabil, jota fuego egunon, gure elkartasun handia ostiralean teknikariek egindako grebari noski musikan mundun zenbat borroka daon hortikan. Zer modu zaudete, haupa Mugan taldea. Mugantarrak Laister etorriko dira eta gu zer moduz gaude, laukote? Ondo. Ondo. Bastante. Denok ondo esan dugu batean. Bai, azkena. Bueno, dantzan 53koa jarri digute. Eta gaur Noaren kamiseta urdina ze polita. Gaur goizean Neonek esan diot gorka oso urdin polita zela, bai. Dantzan nik uste baten bat eskakeatu egin dela, Bai, Xabi Arritaren dantzak utzi gaitu 53an, alegia. Gehiago izan ziteken gutxiago ere, bai, ez dakit. Bai, horrela nire nota ez dezute gainditzen, eta hor nik topa
Mantentzen du. Mantentzen duzu? Hau da, nik kuadriako bat banuen behin iruko bat sartu zuen saskibaloian liga hasieran eta hortik aurrera ez zuen berriro jaurti, eta hola, denboraldi guztia esan barkatu, baina euneko iruko zea daukat. Zego, Juri? Nik lehenengo aldiz futbolean jolastu nuenean gol bat sartu nuela, eta ordutik ez dut berriro jolastu. Eta orduan nire... Partio bat eta gol bat. Ez claro, osea... Futbolean jokatu zenuen eta gola sartu zenuen. Bai, behin. Lehenengo aldiz aritu nintzenean, eta gola sartu nuen, eta listo. Taron, ez dut baloirik eduki gertu ordutik, baino nire... Ez, historiala da historikoa. Bai. Partida bat. Nire historiala da historikoa, nahiko hitzoko kuriosa egiten. Bueno, batetik guan. Eta gero jendeari izaten nion, begirale nintzen, eta aizialdi talde batean, eta ume bastakit, DBH batekoekin, ez, 12 urte edorrela, eta nik esaten nian, badakizuenik, moldatu egin nuen, eta esaten nian, badakizuek gola sartu dudan, eunetan gola sartu dudala. Eta egatzen zian, ala! Ez zian kontuatzen, esaldiak, berez, zentzua badauka bai, ez daukala baliorik, eta ala! Eta antxe, pentsatzen zuten ni superfutbolari honen nintzela. Eta benok dakigu ez. Hemen Nekane Altzelaik ere esan digu egunon, ez dakit nola izan den, hau ze ordenetan, zenik hemen ikusten dut Gorkak galdetu duela. Non daude Nekane Altzelai? Non zaude esan nahiko zuen? Aldi berean idatzi dute. Aha, izan direk, non daude Nekane Altzelaik eta beste guztiak, hemen txatari erreklamatzen ari zen Gorka aktibidade pixka bat, ezta? Hau pasara hiri arte galdera bat, kuadrilla eguna Tolosan noiz da? Kainak 20. Kainak 20, hori da. Kainan 20an edo, Gorkak, bai, hortxe da, Gorka, hori bai estatuta. Tira, maite duten tartearekin hasiko gara, eta ez dakiteneko maite duta preste ote duzu. Nik betiak maite duta preste. Isilik onai lotxaga behalakoa. Bueno, nik bira. Nere gaurko maite duta da, atzo, izan nula, nere karrerako azkenengo klase eguna. Ni baita, oizan ere maite duta. Maite dut kolektiboa. Bai, a ber, nik neria kontatzen, eta gero zu, eta elkarra banatze dugu. Bai, egia esan, poste naiz, bukatu izana. Triste jarriko naiz, triste da nitza edo. Baina, pena bate dit, batzuk agian ez ditu dala berriz ikusiko, bizitzan. Poste naiz beste batzuk ez ditu dala berriz ikusiko bizitzan. Bai. Pausa horrek. Aurre ikusten genuen, horrelako mezuren bat egongo zela bere maite duten. Ez, baina egia da, beti dago norbait esaten duguna ez ditut ikusi nahi. Erasmusean dagoen bat, adibidez. Bueno, Erasmusean jarraitzen du, eta esperoan jarraitzea. Berando arrepatuet. Bai, eta hori, egia da, gehiago ikusiko gara noski, oraindik geratzen zaizkigu, aurkezpenak, azterketak edo olako nolabaite, sesio txikiak igual irakaslekin tutoretzak o talde txikitan tutoretzak, baina bai egia da klase bezala badenok bazakit klase batera jun eta irakasleari entzun, atzo izan zela azkena, eta egia esan eta hori da nire maituta. Zakadat, beste egia esan nik. Esan dezu oraindik aurkezpenak eta geratzen dira. Bai, aurkezpenak, azterketak eta aurkezpen garrantzitsuna. Bai, egia da. Eta graduazioa. Entzuleo gauzat esango dizuet, Gure lankide eta maite ditugun pipiolo hauen TFG-ak edo gralak, ari dira mets gaiztu gehiago sortzen Goiuri eta nere loan. Barkatu, ari dira bi hauek. Ez, ari dira erdikoa. Pixat orokorrean. Barkatu. Maiak daude. Egia da noarenak bereziki. Eneko, barkatu, deitu zenian larun bate digande batean. Eske ez dit hartzen ez dakize sistema kamaran eta beste... Baina zeitun konpondu nun. Bueno, zeitun. Egia da, noak jokua pasaduela. Osa, oraindik noaren gralak audioak ez ditu. Atzo desagertu egin ziren. Kontatu behar diegu entzulei, ze gradu amaierako lan guztiak ez dira horrelakoak. Ari direla, bakoitza ari dela dokumental bat egiten. Enekoren kasuan fikzio bat. Fin labur bat eta bi dokumental. Hirurak gradu amaieran daudelako, azken txampa horretan daudelako. Eta ez da gizu eze buruko mine ematen ari diren, nahiko gerra ematen ari dira, Bueno, ja gutxi falta zaigu, aste hau. Eta ez da.
Nik ja dagoeneko bukatuta dut. Nik ez. Nik bukatu ez. Zure garaian egiten zen, gradu amaierako lana? Ez dut uste horrela behintzat izena zuenik. Nik gogoan dut laugarren mailan fin labur bat egin genuela, eta dokumental bat ere bai, alige bazeuden ikasgai batzutan olako proiektu potoloak amaiera azken txampa horretan, baina uste dut, gral zalantzari gabe ez zen izango, zenik ni naiz graduatua, ni lizentziatua naiz. Euskal Herriko azken lizentziatua. Ze hau ere pasa ditzaidan, pixkat atzeratu zitzaidan. Nik amaitu nuen karrera Goiurirekin batera. 10 urteko aldea dugunean. Bederatzi, maja, bederatzi. 10. Bai, nik gogoan dut ja, bazetorrela, Boloniako aldaketa hori guztia, eta ari ziren dagoeneko ikasleak gradua ikasten, baina lizentziatura bukatzeke genuen ontzako, bazegoen oraindik klaserik gabeko, dozentziarik gabeko, 2 urteko tarte bat, eta orduan pentsatu nuen, jarri pilak, nik ja, ez dakit 10 urten eramatzan hainbat edabietan lanean, eta esan nuen, igual bukatu beharko duzu, baldin eta zure amaren pakeagatik bakarrik bada ere, eta egin nuen, eta kontua da hori, hasi ginela dozen ardi bat pertsona hor azken txampa horretan karrera bukatu nahirik, baina kontua da azterketak horrela joan ziren ala aninoretzela geratzen. Jendeak amore eman zuela, eta irakasleek nahiko txalotu zutela nire estoizismoa, nik garbi naukan, 3 urte horiek apuratuko nituela, estutuko nituela, eta azken aukeran, uste dut orduan ja iraia etzela, orduan ja ekainera ekarri zituztela errekuperazioek, azken konbokatorian zinearen historiaren ikasgaiarekin, hautazko bazen, baina 8 marke behituko bazen, horrekin zapla bukatu nuela karrera. Eta entzuleok, dena kontatzen hasita, nire tituloa egonda Euskal Herriko Unibertsitateko bulegoetan, duela aste batzuk, telefonoz deitu daizu, zure tituloa hemen dago da, ze titulo. 10 urte dara matza bertan. Eta eta orduan papertxoa bete genuen noak eta biok, eta noak ekarri dut, eta hor dago. Ikusten markatu genula. Hemen jartza ukau. Ez, inondik inorarez. Hemen atzidan berez, tokia badao. Hori medikuek eta abokatuak soilik egiten dute, ez? Bai, baina tendentzia bat sortu beharko dugu, za? Egia da, aizu. Zergatik soilik medikuek eta abokatuak? Hoi da, Goiurizuk ere ekarri, guk dakagunean baita ekarriko dugu. Edo zergatik ez dakit, arategira zoaz, eta han tituloa baita paretean, manipulazion de alimentos, eta horrelakoak, ez? Egia da, fisioetan ere badago. Bai, batzutan horrelakoetan... Fisioa, osasunarloa. Bai, osasunarloko. Badelako nolabait konfiantza transmititu beharko lizuken zerbait, ez? Barkatu, ikasketa hauek burutu ditut, eta zure gorputzean eragiteko gaitasuna daukat. Baina guk ez dugu konfiantzarik eman behar? Claro. Bueno, ez dakit egia esan, nik duela 10 urte titula daukadala, esan dezaket, enagoela tituloaren beharrari erabat lotuta. Eta ez da, nola, ez daukazun titulorik, ez bebe nik ikasketa bukatu nituen, irakasle naiz gaur egun unibertsitatean, akaso hau beniek esan beharko, basaterako hori nire ikasle izan dela, baina uste dut kazetari badela kazetari titulotik aratago, eta izan daitekela norbait oso komunikatzaileona eta kazetari ona, beste esparru batzutatik etorrita. Horrek ez esan nahi, tituloak exigitu behar ez direnik, eta horrelakorik, baina... ez dakit, gurean Oiana Maritorena esaterako ez da kazetaria, bera formakuntzaz, eta oso komunikatzaile gutxi ezagutzen ditut, hain ondo aritzen direnak komunikazioan, euskeraren ezagutzan, ahotsaren kolokazioan, eta ezagutzen ditut titulo oso honekin, edo tituloak dituzten, eta, erabideetan aritzen diren, eta ezagun xamarrak izan daitezkeen, 20 urtetan ahotsa kolokatzen ikasi ez duten, edo euskaraz traketxamarari diren, edo bestelako profesionalak ere bai, ez? Beraz, tituluarena, uste dut pixkat komatxo artean jarri behar dela. Baina tira, zuek animo, zuen azken txampan, zuen gralekin amesten dugu, ames gaiztuak ditugu, eta espero dugu gaur bertan noa zure dokumentalen audioiek berriro timelinean ikusiko ditugula, eta mintxi ditxosozko horretan. Ez dakit nik. Gehioz konfiatze, unera manigan edo nereitak, ni baino. Ondo dago, hori polita da, izu. Nigan baino, zuen gare. Akaso bai. Bilatuko dute, ez? Vale, a ver. Javi Arrieta, zein da zure maite duta? Nire maite duta. Poste naiz, gaur berrio bueltatu gehala gure betiko ordutegira. Orduet, atzo esan behar dago entzulei, 7 eta 4 denako hemen estudioan ginela, eta gaur 9 etortzea, Egi esan eskertu dut, Nabaritu du zore gorputzak, ez? Pentsa atzo batzuk arratsalego 8 tardietan, atera ginela laborategi ontatik. Baina, bueno. Bai, ni egia esan atzo 4 ordu lo egin da joan itzen Baionara. Bai, besteak ere.
Hortxe, nik ordu behitan hartu nuen lo, ai ama, pentsatze hutsarekin. Bai, badaukagu olako txakalalia gorputzean, bai, beti estudiotik ateratzeak sortzen ditu alako gora berak, estres maila hundiak, dena kontatzen hasita atzo 10:05 gutxiagotan entzuleok internetak etzigun emisorako aukerarik ematen, eta gainera, gure internet konexioa zegoen gela batean non azterketak egiten ari ziren atzo Bernat Etxepare lizeoan, azterketa bukatu arte, ahozko azterketak ziren ezin sartu, eta Larraitz Otazo lankidea lortzen aldu zutanik, ez pentsa Larraitz, hau, eta, justu bukatu zuten azterketa, aldatu genuen konexioa, eta orduan bai, denak jarri zen martxan, denak bukatzen du hartzen bere tokia azkenean, eta beti lortzen dugu, baina, sortzen dira alako, bai, estutasunak oikotik, konfortzonatik kanpo gaudenean, eta nik ere maite dute laborategira bueltan egotea. Xabi? Esan berra dago, atzo, espero baino bastante hobeto jekin itzala, Goizeko 6 eta orden 6 jekin itzan. Aspaldi enitzela ordu hortan jekitzen. Eta nire esan nahiko ondo altxantzen, Nire harritu nintzen. Aposten gara. Eta nik ala eta guztiz ere, esfortzu guztiarekin eta maite dut atzokoa bezalako saioak egitea. Oso aberasgarri izan zen atzo Baionara joan, bertan, saio berezi bat egitea, ulertzea eta ulertaraztea uste dut gure entzulei zein den, basoa euskaraz egiteko aldarrikapen horren atzean dagoen aferaren magnitudea, tamaina, eta eraberean, uste dut atzo irakasle, ikasle eta lizeoko, langileak eurak ere, eskertuta sentitu nituela, eta eskerra guk eurei, esan da bezala, gaur ere sarrena aipatu dugu, baina tira, bi aldeetara doan eskerra baldin bada ere, zoragarri, ze komunitatea aipatu zuten atzo, eta komunitatearen parte ere, izan nahi dugu komunikatzaileok eta izan nahi dugu horrelako aferetan sinisten dugun kazetariok, beraz nire maite duta, bada atzo Baionan egotea eta sentitzea han egon behar genuela, naiz eta buruko min, esfortzu eta neke asko suposatu denoi, buruko min eta esfortzu gehiago suposatuko diezalantzarik gabe ikaslei, euren hizkuntza eskubideak defendatzeko, euskaraz erantzun eta etorkizuna kolokan jartzea, beraz, berriz ere behondeiela, eta nire maite duta hori xego juri. Oso ondo. Da zuria? Nire maite duta da historia bat irakurri dudana, gertatu dena Inglaterran, Devon inguruko herri txiki batean. Bertan bizi den gizon batek, 63 urte ustet jartzen zuela albizten, 63 urteko musikari honek bere etxea hipotekatu du herriko taberna erosteko. Ara? Eta esan dut, gehiago irakurri nahi dut honen inguruan. Agian horrela esan da, pentsa dezakezu gizon hau, agian alkohol kontsumo arazo badauka, eta taberna da bere, ez kontua da, taberna izera zijoala, antza denez, jabeak erretiro hartu behartzuela, edo horrelako zerbait, eta taberna hau omen da herrian dagoen eraikin komunitario bakarra udal areto batez gainez. Udal areto bakarra omen dago baitarean bilerak egiten dituzte, eta gero dago taberna. Ez dago beste ezer, ez dago zinema aretorik, antzokirik, ekinbamenturik, eta orduan herritarrak biltze omen dira taberna horretan, eta taberna omen da, herriko erdigunea esan dezagun, eta, 100 urte edo omen ditu eraikinak, jarraitzen omen du, duela 100 urteko estetika horrekin, eta gizon honek esaten zuen, iruditzen zitzaiola, eraikin historiko hau galtzea, herriarentzako oso kaltegarria zela, ez, taberna kontsumo ikuspegitik, baizik, eta herriak etzuelako beste topalekurik, eta orduan dirua behartzuen, eta lortu du dirua, bere etxea hipotekatu duelako, eta dirua lortu du taberna erosteko, eta taberna erosi du, ez du inoiz, berak esan duenaren arabera, ez du inoiz taberna batean lanik egin, ez daki oso ondo zer egingo duen hemendik aurrera nola kudeatuko duen taberna hori, baina eraikina salbatu du, eta berak esaten zuen ezin zuela bizi pentsatuz, hemendik urte batzuetara, taberna saltzen zenean
beste promotore batek edo norbaitek erosten balin bazuen taberna eta taberna bota eta han apartamentu batzuk egiten bazituzten, bera damututa biziko zela. Eta orduan, damu hori ez sentitzeko, taberna erosi du eta txoria bitxea iruditu zait eta egia esan, pentsara dizit, pena ematen dit beak bere etxea hipotekatu behar izatea, eta eraikin historiko bat salbatzeko, ez? Agian ez dakit erakunderen batek ez ote luken taberna hori salbatu behar eta ez individualki gizon honek, baina interesgarria eruditu zait kontua eta bestalde pentsatzen jarri naiz baita ere ze garrantzia daukaten Euskal Herrian herri txikiagoetan ostatuek adibidez, ez? Agian, ez dakit, Bilbo batean, Donosti batean, taberna asko dauden lekuetan, desberdina da, ez? Tabernaren kontzeptua bera ere aldatu egiten da, baina herri txiki batean, ez? Joaten zara, Gipuzkoan mendialdeko herrietara eta joaten zara Orexara adibidez, eta ze garrantzia han edukitzea horrelako leku batek, herriko jendea elkartzeko eta komunitatea egiteko, eta hori, historia bitxia iruditu zait. Bitxia da, zalantzarik gabe, eta maite ditugunak kontatuta guk aurrera egiteko orduare badugu. Gorkak hemen esan duen, ni ez naiz kazetaria, ez dauka tituloa, egia da Gorka, eta komunikatzaile trebe eta emankorra, zara, beraz eutxi goiari. Goizeko 10:29 minutu diren honetan, guk gure gorko lehen gonbidatuak aurkeztu behar ditugu, eta beraz, entzuleok, jarraitu hemen gurekin naiz irratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. He caído de un tobogán y a mi nuca no está colocada por mirarte demasiado tiempo. Unas arpuestas no me llegan así, pero la veo gigante, yo la veo gigante. Yo la llevo colgada en un mosquetón en la cintura de mi pantalón. Siempre mi colgante de la suerte, mi colgante de la suerte. No lo elijo porque contigo me sale solo y siempre te digo que vale a todo. Solo quiero colgarme de tu cintura, soy tu labú. Es que me encanta que te pongas mi laburo. Está duro, me tocó la lotería y ni jugué. La suerte pasó por mi lado y la agarré. Me dice que soy su chiquina y se la veré, bebé, y que se pone loquita cuando me ve en la TV. Maitia, zurekin pasa nahi ditute guztiak. En la funda del móvil siempre lleva una foto mía. Beti dauka gertu nere aurpegia. Beti noa jantzita panpin bat bezala. Kultur eskaintza gero eta zabalagoa da, baina badira proposamena batzuk arraita berezia pizten dutenak. Horietako bat da bat-batean jaialdia. Gasteizko Mendizabalan asteburu honetan maiatzaren 15 eta 16 egingo den musika jaialdi berria. Honen atzean Jimmy Jazzeko taldea dago, eta gaur gurekin dugu bertako lankide bat, Iker Arroniz. Tarte batez bigarren kafean. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera Iker Arroniz. Egunon. Entzuten nauzue ondo. Entzuten zaitu Iker, bai. Ez que badago zara eta... Ez, ondo. Bai. Bueno, aipatu duan bezala, jaialdi honek lekua izango du asteburu honetan Gasteizen, baina asko agian oraindik ez dute, oso argi zerrokituko duten bertan. Konta iguzu pixkat, zuen kasuan, ideia nola joan da forma hartzen, eta nondik sortzen da halako jaialdi baten beharra? Bueno, ideia aspaldi bururatu zitzaigun, orain dela iruz palagurte pandemia eta gero, ez? Bertan, guk ekimila zaretoan egiten dugu lan baita, eta pandemia eta gero ikusi genuen euskal talde berriak, edo euskal estena berriko taldeak, 10 urte baino gutxiago dituzten talde horiek, ez astebururo, baina askotan Jimmya betetzen zutela, ez? Eta nolabait, idei horri tiraka, okurritu zitzaigun nolabaiteko jaialdi handi bat egitea, non talde gehienak edo, oroaria talde gehienak,
Euskal Herrikoak izatea eta estena berri horren parte izatea. Naizta, beste talde batzuk zaharragoak ere sartu, eta orduan, idei horrekin aurten hasi genion bueltak ematen, lekua bilatzen, guk behintzat orain artelan ez dugun egin, Mendizabalaret horretan, beste leku batzuetan egin dugulako orain artelan, baina, ideia gutxi gora bera hortik doa, planteatzea, euskal talde horiek, jaialdia handietan, kartelburu izateko askotan 20-25 urte behar dituztenean, nolabait data horiek murriztea eta nolabaiteko kartel zabal bat egitea, euskal taldeekin eta saiatzea guztiak edo gehienak behintzat kartelburu izatea. Azken aldian asko hitz egiten da, momentuan sortze horretaz, naturaltasunaz. Zuen jaialdiak ere, badirudi hortik asko duela, izan ere, bateko gauza bat gela barkatu, esan genezake, hau da, jaialdiak improvisazioa du ardatz, zer bilatzen duzu horrekin, zer eskaintzen dio publikoa honek? Errepikatu galdera, mesedez, saltitzen dute, baina ezken dago kriston zara. Azken egunak dira eta normal. Lasai. Aipatzen zuen izena dien bezala, bateko gauza bat dela esan genezake, hau da, jaialdiak dula improvisazioa nolabait ardatz, zer bilatzen duzu horrekin eta zer eskaintzen diozue publikoari zuek? Improvisazioa dauka, guk ere izen horrekin kontatu nahi izan duguna da, guk orain arte egindako jaialdi gehienetan, oso publiko zuzenari edo zehatzari zuzendutako jaialdiak izan direla, bai Gasteizkolin, bai Mondran Roll, baita NoFX edo Barlioneko azken birak, Mugako elektronika jaialdia, horrelako jaialdi ertain txikiak egin ditugu orain arte eta betidanik komunitate zehatz bati zuzenduta, entzule batzuei eta estilo zehatzak jorratzen. Orduan kasu honetan nahi genuena zen, guzti hori asko zirekitzea, estilos berdinak sartzea, komunitate handiago batera heltzea, komunitate zabalago batera heltzea, eta aldi berean, lehen komentatu dudan, horrelako jaialdi bat egitea, baina saiatzea, behintzat oroar, 180 baino gehiago, bai Euskal Herrian edo bai estatuan dauden jaialdiei, gauza batzuetan behintzat ezberdin. Iker barkatu, baina arazoak doztu konexioarekin, saiatuko gara beste bide batetik konexio hau egiten, zaila egiten adizigu zure erantzunek ulertzea. Azten egon planta balabazko jasan ditut izan ere, larreak berde daude. Hormigoizko paletan diak inguruan, baina gaurkoan ere, ateak zabalik daude. Egun zentrau kolorez jantzen duzu, elurra zabekin, libre par batekin. Infernua, paradisua, behida lasoi batekin, bihurtu duzu berriz. Tira, Iker Arronizekin telefono konexio bitartez uste duten entzuleko beto ulertu izango dutela, horregatik aldaketa hau barke guztuen entzuleok, baina Iker, noak galdetu dizu hain zuzen ere, tira, bapatean izen horren atzean dagoen improvisaziorako joera hortatik ere, baduela jaialdiak natura hortatik edo asmo hortatik, ez da? Bai improvisazioa, bai estilos berdinen jorraketa, bai estenatoki ezberdinena, eta bai goroar gainera guztiak maila berean jartzen, edo, bai.
Eta barkatu noa horren, bai? Bai, barkatu. Gainera esan genezake, gaur egun jaialdien eskaintza ikaragarria dela, ezta? Eta askotan zaila izan da, zerbait benetan bereiztea. Zure uste zer du bat-bateanek berezi egiten duena? Bai, bueno, jaialdi, oro har bai Euskal Herrian eta baita estatuan gaur egun, ez dakit, baina mila baino jaialdi gehiago daude, ez? Horretan nik uste dut ez garela buru belarri edo ez garela hor beti egon, ez egingo dugu zerbait ezberdina, asko ezberditzen gaituena, baizik eta ez dakit, guk egin nahi genuena zen zerbait bertakoa, erraza dena, ikuslearen gan ere leku erraz batean hori planteatzea, ez, kasu honetan Euskal Herriko hiri batean, eta oro har horrelako saiatzea eskaintza, ez da lehen eskaintza handi bat plazaratzea, ez, oro har gainera guk egan nahi genuena zen hasieratik euskal talde gehienak, ez, edo talde pilo bat egotearena, gehien bat hori euskal talde gazteak, hori zen gure naia, eta ezberdintzen gaituena, uste dut, ez dugula bilatzen ezberdintzea baizik, eta bueno, guk egiten dugun proposamena hau dela, ez, horrelako jaialdi bat egin nahi genuen, guretzako interesgarria zen, lehen komentatu dizuan bezala, ez, aretoan azken urte hauetan ikusten dugu, izena handiko artistak etortzen direnean, ez, eta betetzen dutenean aretoa, askotan hori ezakit irian behintzat ez, gure entornoetan, guretik gertu dagoen jendeetan, askotan ez, asko komentatzen dela, ez, edo, ez, berdin dit zeizen jarri mai gainean, berdin dit de Pedro, edo beste horrelako izenak ez, plazaratzen ditugunean. Eta gertatzen zaiguna da, bizkatzu bat alderantziz, ez, askotan hori, astebururo ere, euskal taldeak pasatzen direla aretotik, betetzen dutela aretoa, eta askotan badirudi horrek, ez, horrelako kontzertuak ez daukatela besteak bezain garrantzia, ez. Orduan guretzako, bai grina edo naia, gutxi gora bera hori zen, zen, ez astebururo, baina askotan, ez, betetzen duten aretoa betetzen dituzten talde horiei nolabaiteko garrantzia ematea, ez? Eta nolabaiteko ere apustua egitea euren alde. Bai, lehen aipatu dan bezala, improvisazio oinarri duen jaialdi bat antolatzea ere, nolabaiteko improvisazio pixkat eskatzen du. Nolakoa da atzekaldean daun lan, hau da jaialdien atzen? Noiz hasten zarete pixkat hau prestatzen? Hau pasadan udan prestatzen hasi genuen, gutxi gora bera, udatik buelta, Ideia bat geneukan buruan, gutxi gora bera, zenbat estenatoki nahi genituen, ere bat geneukan buruan, gelditzen ziteguna pizkatxo bat zen, taldeekin hitz egiten hastea, lekua bilatzea, eta horren inguruan ja, beste guztia montatzea, ez? Bai, diseinu grafikoa, logotipoa, komunikazio arloko jendea bilatzea, produkzio arloko jendea bilatzea, orduan bai, oroar irailetik gabiltza lanean, azaroaren bukaeran jaialdia iragarri egin zen, eta hortik aurrera, kriston lana dago honen atzean, guk ere ez gara kriston enpresa, orduan, lantalde handi bat osatzea, lagunpilloekin eta gertu daukagun jendearekin hitz egitea, eta hortik aurrera, hilabeteak eman ditugu lanean, buru belarri horretan, orduan, horrelako jaialdi baten atzean badaude, orduak eta lana, bai. Bai, gainera, kanpotik askotan, jaialdian eguna bakarrik ikusten du, hau da, nolabait, ikusle gisa soilik kontzertuen uneaz gozatzeko aukera daukagu, baina atzean, noski, aipatu duzuen bezala, lan handia egoten da normalean. Orduan, zein da antolatzaile gisa zuek eduki duzuen erronkarik handiena? Urteak daramagu jaialdi txikiagoak egiten, eta kasu honetan erronka, segurazki ez, erronka nagusiena, edo badago bat, bizan dela, infrastrukturen aldetik, ez? Nahiko merkatu itxia da infrastrukturen aldetik, lehen esan duzuen bezala, estatuan eta Euskal Herrian badaude, milaka, badaude jaialdi pilo bat, jadanik jaialdien denboraldia hasi da, orduan infrak bilatzea zaila sortatu zaigu, bestetik ere hainbeste talde egonda eta jaialdiak ere 4 ordu irauten ditu ostiralean eta 6 larun batean lantaldeak bikoiztea, soinu eta teknikari enpresa bilatzea, oro har ez da egon horrelako arazo zehatz bat, ez? Baina nire ustez behintzat edo
jaialdi honek buru hausteak ematen dizkigu infrastrukturen aldetik pilo bat, ez? Nola diseinatu lekua, eta nola jarri beharreko gauza guztiak, ez? Bakarrik eszenatokiak eta soinu ekipoak, baizik eta barrak, komunak, jateko lekuak, ez? Guzti hori ondo pentsatzea, ondo planteatzea, eta oroar ere, pentsatzea horrelako jaialdi bat egiten denean, daudela normatiba pilo bat, ez? Bete behar direnak, eta horren inguruan, ez? Adibidez, ez dakit jaialdiak baditu. Orain burura etorri zaitez, baina egun estintore baino gehiago jarri behar izan ditugu, ez? Bizkaiko enpresa batekin egin dugu, baina horrelako bilatzea, ez adibidez Araban ez zagoen horrelako enpresa handi bat, ez? Handia, domentzate egun estintore zituenak guk alokatzeko, eta, horrelako gauza txikitxoak badaude, pilo bat. Non burua ustu behar duzu, jende ezagunari deitu, galdetu, nor egin dezake edo nor dauka materiala, horrelako deiak, milaka daude, horrelako jaialdi bat ateratzeko. Bai, eta jaialdi berri izanik, jakimi hori ere horre gongoa, ez da, hau da, jendeak nola erantzungo duen jaialdiaren aurrean. Nolako harrera izan du publikoaren aldetik orain arte, jaialdiak? Guk uste dugu ondo, behintzat sarrera salmenta ondo joan izan da, oso harrera polita izan du, eta, ez dakite, azkenean ez, gure ondoan dagoen jendeak euren iritzia balio duen edo ez, baina behintzat oso gertu daukagun jendea, eta oroar, imilazitik hurbil dagoen jendea, oso ondo hartu du, ikusi du zerbait ezberdina planteatu dugula, mai gainean, eta, baita ere ezagutzen gaituenak, ez, badaki, orain arte egin ditugun gauzak txikiagoak izan direla, eta horrelako erronka bat bilatzea ere, postu egin diez. Baina, oroar, esaten dizudan bezala, ondo egin ditugun, taldeekin bagaude kontaktu harremanean Euskal Herrikoak dira, eta ez bakarrik jaialdiagatik, baizik eta batzuk aurten ere aretotik pasatu direlako, edo, gertu bizi garelako talde askoetatik, oroar guztiek oso ondo hartu dute, orain arte guri bentsatela hasi zaiguna, oso harrera polita izan du, ez? Bai, eta adibidez, asteburu honetan ere, nolako espero duzu izango dela jendean jarrera jaialdiaren egunean bertan? Ona, nik uste dute Euskal Gazteria eta ezain gazte direnek kontzertuetara dijoaztela, normalean, badakitela kontzertuetan egotea, badakitela, ze talde ikusi, ze talde gustokoak dituzten, noiz jai giro batean sartu edo noiz egotea atentuago kontzertuak ikustera, eta oroar ondo, lekua ere, leku polita da, zabala, badauka bere alde berdeak eta badauka ere asfaltatu dagoen lekua, ez dakit nik uste dute publikoak ondo hartuko duela eta ondo portatuko dela, eta guk behintzat orain arte egin ditugun beste jaialdi batzuetan edo konparatzen badugu gure eguneroko lan horrekin txikiagoa dena, baina uste dugu oso antzekoa dena, normalean oso gustora guk egiten dugu lan, eta oso gustora ikusten dugu ikusleek, eta oroar, alde horretatik, ez dakit ez, guk pentsat gimin 18 urte beteko ditugu aurten, eta gustora jarraitzen dugu joaten lan egitera, ez? Orduan uste dugu jaialdian, gauza berbera sentituko dugula, ikusiko dugula, baina, dimentsio handiagoetan, ez? Bai. Badakit, agian orainikan pixka bat goiz dela galdetzeko, jaialdia ez baita izan orainikan, baina behin lehen edizio hau martxan jarrita, burua hurrengo pausotan ere egongo da segura eski. Zein da bat-batean jaialdiaren hurrengo pausoa edo etorkizuneko helburua nolabait? Horretan ere, etorkizuna segurazki da jarraitzarena, baina horretan ere guk ere badaukagu hor, ez da beste diskurtsoa, baina badauka ez musika zuzeneako emanaldiek, badaukate gaur egun horrelako kontradizio potente bat, ez? Badaukate ez dakit nola esan, ez? Jendeak askotan erosten ditu sarrerak urte bateko aurrerapenarekin, horrelako FOMO handi bat, ez dakit ez turbokapitalismoa deitzen den askotan sartu omen da, ez? Gure lan honetan, ez? Eta horretan ere guk batzutan esaten dugu, ez dakit zergatik bigarren, urtero egin beharren jaialdia edo zergatik horrelako planteamenduak egon behar diren, badirudi derrigorrezkoa dela, ez? Behin eta jaialdi bat egitea, hurrengo urtean errepikatzea, ez? Eta horrelako, ez dakit, dinamika
ba igual guretzako ez dena inposgarria, edo ez dakit nola esan, ez? Baina bai horrelako ja beharrez, ez? Urrengo edizioari ekiditea, ez? Orduan, bai daukagula pentsatuta beti egiten dugunean horrelako gauza bat, gustatzen zaigu errepikatzea, baina baita ere ez dakit nola esan, ez? Guk behintzat orain gure esfortzuak ez dugu horretan jartzen, ez? Osea, gure esfortzuak ari dira jartzen jaialdia alik eta hobekien ateratzea, jendeak alik eta hobekien egotea jaialdian, ez? Sortea daukagun eta euri gutxi egiten duen, eta ere hotz gutxi egiten duen, ez? Zeren maiatzan gaude eta Gasteizen guk badaramago hemen 2 aste ja lanean, ez? Rezintoan eta kristonotza egiten du oraingoz Gasteizen. Orduan, horiek dira igual gure oraingo erronkak, ez? Argi daukagu, albo batean ere utzi ditugula talde Euskal Herriko talde pilo bat, beste talde lagunak ere, eta bigarren edizio bat montatzeko bai indarrak eta ideiak ditugula, baina aldi berean da, ez dakit, utzi dugu, batzutan atera da gure bileretan eta gure eguneroko lan horretan, eta gure buruari esan dioguna izan da, utziko dugula jaialdia pasatzea, bilduko dugu guztia, utziko dugu lekua inor hemendik pasatu ez balitz bezala, eta hortik aurrera, astero egunero ikusten garen izan dezakegu ez, guztiok, hori, aretoaren inguruan bizi gara, eta gara horrelako lantalde handitxo bat, eta oso elkar dagoena bat bestearen gandik, horri emango diogu, ez? Segurazki hori, ekainan, pasatu da gero, ekainan bentsatuko dugu urrengo edizio batean, ez? Baina momentu honetan gure buruari esan dioguna izan da hori, ez? Ez diogu gure buruari galdera hau egingo, utziko dugu ekainerako, eta horrela bentsat, ez? Ez dakit nola esan, zentratu behar garen mobiletan. Iker, pixka, galderekin amaitzeko, azkena, nik behintzat aukera izango duertara gerturatzeko asteburunetan, baina agian norbaitek ez badu ezagutzen jaialdia, ez du, zergatik animatuko zenuke bertara gerturatzea? Nik oroar, ez dakit ez, 18 urte daramat programatzen, eta oroar esango nuke, eta, ez dakit, musika ezberdinak atsegin ditut, jaialdi pilo batzuetara joan naiz, eta oroar esango niete, harrituta geldituko delako euskal taldeek daukaten mailarekin, harrituta geldituko direlako euskal taldeen inguruan dagoen aniztasun horrekin, bai estiloen aldetik, eta bai profesionaltasun aldetik, eta, uste dugulako edo behintzat orain arte egin ditugun esperientzia askotan, ez? Bertan egongo den ikuslegoa, oso giro polita sortuko duela, ez? Osea, uste dute oso giro polita egongo dela hemen bat-bateneko errezintoan, eta, ez dakit, osea, egia dela, euskal taldeak ezagutzeko gaur egungo euskal panorama ezagutzeko eta etorkizunean izango ditugun taldea hondiak eta gure historian geldituko diren taldea horiek ezagutzeko eta gaur egun ikuslegoa daukatena ikusteko eta beraiekin disfrutatzeko lekua proposa delako. Entzuleok bat-batean jaialdirako gonbite hori luzatu nahi genizun, Iker Arroniz antolakuntzako kidearekin egin ditugu azken minutuak, eta Mendizabalan Gasteizen antopatuko dituzu, aipatu ditugu batzuk, Etxepe, Ganibet, Jofe, La Txama, ez da gitze, Segismundo Toxikomano, Sedientos de Cumbia, mordo bat, eta hauei denak, batean puntu webunean ikusitzakezue, talde mordoa, eta Ikerrek azaldu digun bezalaxe, interes handia sortzen duten, talde eta estilo anitzeko jaialdia gozatzeko aukera izango duzue. Iker Arroniz, mila esker gaur gurekin tartetxo hartzeagatik, eta ondo joan dadila guztia asteburuan. Mila esker zuei. Egoizeko 11 minutu bat ditugu entzuleok, eta bagoaz azken ordukoaren bila gure estudio zentraletara, antxe dugu eta preste Lander Martinez lankidea. Lander, egunon? Egunon Inigo eta egunon, entzule guztioi ere aipatu behar dugu Iruñeko epaitegi batek ezintasun iraunkor absolutua aitortu diola Nafarroako Unibertsitate Ospitalean bere lanpostuan sexu erasoa jasan zuen langile bati ondorio psikologikoek edozein lan egitera eragozten diotela, dio. Lan istripuak eragindako ezintasun iraunkor absolutua aitortu dio Iruñeko lan arloko bigarren zenbakiko epaitegiak Nafarroako Unibertsitate Ospitalean bere lanpostuan sexu erasoa jasan zuen emakume bati helak jakitera eman duenez.
emakumeak sukaldeko laguntzaile gisa egiten zuen lan Katerin Arkasa SL enpresarentzat ospitaleko kafetegiaren esleipedun gisa 2022ko irailaren bateko gauean ospitalera sartu zen pertsona batek eraso egin zionean. Epaiaren arabera egiaztatuta dago langileak trauma osteko estresa eta ondorio psikologiko larriak dituela eta horrek erabat deuseztatzen duela bere lan gaitasuna. Epaiak adierazten duenez, erasotik jasotako tratamendu psikologikoa eta farmakologikoa gorabehera kaltetuak muga funtzionalak ditu. Epaiak ondorioztatu duenez, langileak ezin du inolako lan jarduerarik normaltasunez egin eta bere oinarri arautzailearen ehuneko prestazioa aitortzen dio. Elak eta Bidelagun Fundazioak epaia biktimarentzako aitortzak gisa sailkatu dute eta INSS aurretik ezintasuna ukatu izana kritikatu dute biktima epaitegitara deklaratzera behartu zutelako birviktimizazioa eraginez txosten medikoek egiaztatzen duten moduan. Aipatuko dugu ere, Donostiako alkate Jon Insaustik astearte honetan jakinarazi duenez 2030ko munduko futbol txapelketaren egoitza izateak izango lituzken ondorioak aztertzen ari direla, izan ere ondorio positibo eta negatibo asko izan ditzake eta seriotasunez, zorroztasunez eta garrentasunez heldu berzaio gaiari haren esanetan. Insaustiren adierazpenak iaz Donostiako hainbat auzo elkartek FIFAri anoetako estadioa mundialeko esparruetako bat ez izendatzeko idatzi ondoren etorri da. ¿Estamos a disposición? Sí. ¿Estamos analizando si es conveniente que el Mundial se celebre aquí? Sí, pero lo estamos analizando las dos partes, ¿eh? O sea, el Ayuntamiento y también la FIFA. O sea, la FIFA no lo tiene claro. Nos están pasando un examen y nosotros nos estamos también chequeando. Bueno, yo creo que, como decía, no es un evento cualquiera, es muy grande, tiene una repercusión amplísima, muy elevada, muy profunda, y siendo conocedores de todo eso, a mí me toca hacer un trabajo de prudencia y de analizar qué implicaciones tiene en todos esos ámbitos. Y cuando yo tenga la foto completa es cuando decidiremos si seguimos adelante o no, o lo decide igual la FIFA. Donostiako alkatearen hitzek berehala aurkitu dute bere gobernukide PSeren erantzuna munduko txapelketaren alde irmo egiteko eta garrantzitsu eta estrategikoa den gai honetan zalantza eta espekulazioari lekurik ez uzteko eskatu baitio. Eta azkenik aipatuko dugu ere labur Auzitegi Gorenak erabaki duela finkotasunera bihurtzeko eskubidea soilik sektore publikoko bitarteko langile finkoek dutela baldin eta langileak kontratatzeko proba selektibo batean parte hartzen badute, baina plazarik lortzen ez badute. Gorenaren epaia Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak ebatzi ondoren iritsi da, izan ere Espainiako estatuan administrazioarekin aldi baterako kontratuak kateatu dituzten bitartekoak mugagabe ez finko bihurtzeak ez ditu abusu horiek konpentsatzen. Aldi baterako lan harremana izatea dakarrelako. Goizeko 11:05 honetan aipatzeko dugu ere errepideetan bypassa dagoela Nazional 622 errepideko 17-12 kilometroen artean Zuian, beraz tarte horretan herri bakarra dago irekita uneotan. Arreta gomendatzen dizuegu entzule guztioi. Hau esan da seinalea bigarren kafeako lankidei itzultzen dizuegu. Gero arte. Eskerrik asko Lander Martínez eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian, aurrera goaz, Eneko Iturbek prestatu duen reportajean murgiltzera. Paper horriaren gainean zenbait lauki. Gizartea bidegurutze batean dago. Hizkuntzaren transmisioak bide berriak ireki ditu azken urteetan eta prozesu horrek galdera garrantzitsuak jarri dizkigu mahai gainean. Zer ematen diogu benetan haur bati hizkuntza bat eskaintzen diogunean? Maiz azaleko diskurtsoetan geratzeko joera dago, baina bada garaia harago joateko eta eguneroko autu horien atzean daukagun altxorraz jabetzeko. Bueno, azken 30 urteetan, Euskarak, Ipar Euskal Herrian Euskaldunen kopurua ez da jaitsi. Hizkuntza ulertu bai, baina ongi mintzatzen ez diren biztanleak kontuan hartuz gero biztanlearen 30%ra heltzen da elebidunen proportzioa. Paraleloki biztanle kopurua gorakada batean dagoelarik. Agintalde guztiek erakusten dute hazkundea, bereziki 16 eta 24 urte bitartekoetan. Eskoletan euskara ikasten duten haur kopuruaren gorakadari lotu da. 43%k lehen mailan ikasten du eta ere batek 33%ak bigarren mailan.
Baina nola ziurtatu dezakegu euskera ez dela eskolako hizkuntza batean geratzen soilik? Gakoa hasieran dago, lehen urteetan, hau da, haurtzaroan. Ados. Beraz, pertsona asko uste dute, bi hizkuntzan hasteak aurra nahasiko dutela askotan, ezta? Baina adituek guztiz aurkakoa diote. Aurren garuna belaki bat bezala dela, esponja bat bezala. Eta beraz, euskara matea ez da dela soilik hizkuntza bat ematea, baizik da mundua ikusteko, modu zabalago bat ematen zaiola aurrari. Euskal Hirigune elkargoaren arabera, elebitasuna abantaila bada. Eta zenbat eta lehenago hasi, orduan eta hobe. Zientziak babesten dute txiki-txikitatik bi hizkuntzak kudeatzeak onura ikaragarriak dituela aurraren garapenean. Eta orain onurak aztertuko ditugu. Zein onura, ze onura dituen, bi hizkuntza txiki-txikitatik ezagutzea. Askotan aipatzen dugu, onuragarria dela, baina igual zehaztu zertan edo non dagoen onura hori, ez du gain bezetan egiten, ez da. Hori da, baita, orain pixkat denon artean nausun hartzea, eta aber guk benetan, adituek diotena, nun ikusten dugun, edo zertan ikusten dugun. Adibidez, lehenengo onura. Aurre elebidun baten garuna, etengabeko ariketa baten dago. Hizkuntza bat erabiltzen duenean, bestea itzali egiten du, ezta? Nola baiteko, on-off botoiak bezala, ezta? Eta ariketa honek, funtzio bete arazle bat indartzen du. Zer esan nahi du honek, aurra hauek gehitasun handiagoa dutela arreta finkatzeko, eta baita planifikatzeko eta arazo konplexuak ebazteko. Eta txikitan, garuna malgutasun maila altuenean dagoenean, bi hizkuntza kudeatzeak neurona konexioak gehiago sortzen dira, ezta? Eta horrek, epe luzera, adibidez zahartzarora, ariketa kognitiboa ateratzen lagun dezake, eta horrek, eta hori diote, ikerketa berrienek. Beraz, salbu gara. Salbu ez gu daukau, garuna super garatua. Bai, uste dut hau neurologe gainera beti adierazi izan dutela, ez? Eta oraindik ere azalpen hauek eman egin behar izaten dira. Erreportaje hau pixka bat atzo Baionan geundela eta Girorretan kokatu genuen, eta horregatik, pixka bat neko gaipatzen zuen, ez? Lehen aldiz 30 urteetan Ipar Euskal Herrian euskaldunen kopurua ez dela jetxi, baina sentitzen genuen ez batzutan batez ere estatu frantziarren gehiago, naiz eta hegoaldean ere egokitzen zaigun gauza beka azaltzea, badagoela nolabait euskera erakustearen aurkako tesietan, nahastu egingo zarete, zertarako hobe hau edo hobe bestea, eta batzutan tokatzen da azaltzea, ez hau kontrakoa da, garuna malguagoa da, eta aberatsagoa da, eta gaitasun handiagokoa da, hizkuntzan hitza denean, baina ez hori bakarrik, ikasteko erraztasuna ere sortzen dueneko. Bai, hori da, adibidez, euskara eta frantsesa eta guk ego Euskal Herrian gaztelania, txikitatik menderatzen dituenak hizkuntzen arkitektura ulertzen du nolabait, ezta? Ondorioz ingelesa edo beste ozein hizkuntza ikasterakoan baien garunak badaki nola sailkatu behar diren, nolabait esaldien egiturak edo. Eta horrek hiru eledun izateko bidea askoz errazagoa da. Adibidez, gaur egun Espainiar estatuan askotan asko gertatzen da, ez? Esango dugu gehien bat hegoaldean, asko daudela gaztelera bakarrik ulertzen duten pertsona kopurua. Eta beraz, bigarren hizkuntza batean zerbait esaten diozunean, adibidez, anglizismoak sartzen direnean, askotan ikusten dira, ez? Sareetan bideoak, ezakit, pertsona heldu bat, demagun Madrilgoa, esaten diozunean, shopping geratzen dela pixkate, ez? Zer da hori? Nik uste dut hor baita ikusten dela, ezta? Bigarren hizkuntza bat jakiteak txikitatikan, nolabait ez zabaltzeko joera ere ikusten dela. Ados. Nik aitortu behar dizut, batzutan, hizkuntzaren kontu iruditzen zait oso linguistikaren kontu oso interesgarria, ez? Nola zuk ulertu dezakezun beste hizkuntza batean, zure garuna gai den elkarrizketak edukitzeko beste hizkuntza batean, eta nola buruan aldatu dezakezun segundu batetik bestera, ez? Ni orain euskaraz ari naiz, baina nahiko banu inglesez ariko nitzake edo gaztelaniaz, eta hori oso bitxi iruditzen zait gero, ez? Nola garunak funtzionatzen duen, eta
Eta esan behar dizut, batzuetan banagoela telebista ikusten. Eta ari naiz ingelesezko telesail bat ikusten. Eta altxatzen naiz, eta joaten naiz sukaldera, eta ura botatzen dut pitxerretik edalontzira, eta bitartean entzuten ari naiz telesaila, eta dena ulertzen ari naiz eta arreta jarri gabe ere, eta esaten dut. Nola da posible nire garuna hau egiteko? Zaizu gertatzen? Flipatu egiten dezuela? Bai, nire inglesarekin ezain beste. Ez, gaztelaniarekin. Edo euskerarekin. Hizkuntza bat baino gehiago hitz egiten dituzunean. Nire ingelesez arreta hori mantentzea bai egiten zait beharrezko. Alegia, ura betetzera joan eta hor fondotik entzuten, ez dut uste askotan gertatzen zaidanik ulertzea gertatzen ari den hori ez. Bai, askotan gertatzen da baita, zuk zenbateko lotura dezun edo zenbatero praktikatzen dezun hizkuntza bat edo bestea. Adibidez, nik ez dut uste nik nire egunerokoan ingeles asko erabiltzen dudanik. Beraz agian ingelesa, nola baita, ingelesezko serie edo filmatik usterakoan, bai kosta, bai egin daitekela niretzako agian pixkatzaiagoa. Orain, egia da ingeles partikularrera joaten izela, eta hori dena, tituluak atera behar diralko horiek ere, etorkizun baterako, baina bai egia da, nik bestela gainentzan ere, saiatzen naizela, holako ariketa batzuk egiten baita, niretzako baita, onuragarria delako, nik ala pentsatzen dut. Aurrentzat ere onuragarria da, eta sormenean ere eragina dauka. Bai, egia da, arazoak ebazteko orduan, aurre elebidunek sormen handiagoa erakusten dutela. Azkenean, esan dugun bezala. Hizkuntza bat baino gehiago jakitiak garuna zabaltzen du, eta nola bite, bai, garuna zabaltzen du, eta hori, garuna zabaltzen du, beste, esango du, arlo batzuetara, ez? Eta, ja, amaitze aldera, elebitasuna ez da neurona kontua soilik, euskarak gure kulturarekin konektatzen gaitu. Txikitatik euskara jasotzeak aurrei bere ingurunearekiko txikimendu berezi ematen die. Eta ez hori bakarrik, ikerketak diote aurre elebidunek baita, irekiagoak direla beste kulturekiko. Hizkuntza bat baino gehiagoki hitz egiteak bestearen tokian jartzeko eta jartzeko gaitasuna lantzen laguntzen duela. Hau da, empatia erakusten dela beste kulturekiko. Eta ja, amaitzaldera bukatu nahi nuen esaldi estrella horietako batekin. Badakizu, eta euskara da gure nortasunan, nolabite tradizioak eman diguna, baina aldi berean da gure etorkizunerako tresnarik modernoena. Esaldi honekin amaituko dugu tarte hau, Eneko Iturbetamendi, eskerrik asko, eta reporre ederra eta pentsatzeko ere emango diguna, baina behintzat zalantza batzuk garbi argitzen dituen, ezta? Elebi dun izateak edo elean hitz izateak, onurak besterik ez dakartza. Inor kontrako esaten badizue behintzat, jakin zientziak hori erakutsi duela aspaldi. Entzuleok, bagoaz aurrera eta segituan mugan taldeko kideak izango ditugu gurekin, elkarrezketa akustikoetan, hementxe naiz irratian bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaur ateri da kanpoan, baina aterkia hartu duzu. Bada ezpada. Min ematen badizu edo. Zin egin diozu zure buruari behingoz egingo duzula zuregatik egin ez duzuna. Begizuluak zintzilik, paradoxak, lo seinale. Izatez itzuli da loa orain urrun dira denak eta gure mina. Lasai dena iluntzen bada ere, oreka zailonetan dantza egingo dugula. Galdetu badizut zer galtzen den begietan, eta ikusi baduzu erantzunan ere begietan, gaur ateri da kanpoan
baina suilen hilerrian euria da zure bila, eta ez duzu ulertu nahi, eta nik ez dut ulertu nahi. Dena iluntzen bada, soilik esan bizitza ozen dela. Gaur entzuleok bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan mugan. Bi kantuen joan etorri honetan egiten zituen Pablo Zurutuzak bigarren kafean elkarrizketa akustikoetan, eta bera joan zenetik egiten ez baditugu ere, horrela egiten ez badugu ere, pentsatu dut gaur beharrezkoa zela gauzak horrela egitea. Pablo Zurutuza, Josua Pastor, egun honetan ongi etorri bioi. Egun hon. Ondo altzarete? Ondo, jo, baino beto. Ai, baina beto. Nik lizentzia asko hartu ditut zuen poesiarekin birsortze prozesu saiakera bat egiteko bintzat. Nahi duzen guztiak. Gaurko sarrera osatzeko, baina bagenuen gogoa. Zuek gurean izateko, eta bagenuen gogoa zuek gaur entzungo dugun boskote formatu honetan izateko. Guk egia esan Joseba Paulori esan genion, nahi genuela, enara etortzea. Alegia, gure pianoa jo zezala muganek, eta erantzuna izan zen bai, enara bai, eta beste guztiak ere bai, bosta joango gara. Eta tira, hemen zafarrantxo txiki bat montatu dugu, baina, orain entzungo dute entzuleek, bi kantu egingo dituzue, moldatzen ari gara, osatu dugu dena. Bai, hori, Pablo komentatu zigun hori esan zeniotela, eta hori esan zuen, konfiantza dakat, jongo gara guztiak. Eta hemen gaude. Etxean jokatzen dugu. Etxean jokatzen dugu, zalantzari gabe etxean jokatzen dugu, eta hor txariko gara, bi kantu horiekin gaurkoa josiz, baina disko hau, lan hau, bi EP, bizitza ozen denean bat, bizitza ozen denean bi, asko dauka aztertzeko, baina uste dut ezinbestean disko bat bi kolpetan eta ingertu diren bi kolpetan ateratzen denean, dualidade horri buruz, bitasun horri buruz, galdetu behar dela. Ez hainbeste zergatia, baizik eta sorkuntza prozesuan zer gertatu den bi kantu sorta hauek nolabait sortzeko, Pablo. Hor, guiritxe ginen estudiora disko normal eta 8 kantuko disko bat egiteko, eta bertan hasi ginean ja maketak eta grabatzen, Xabi Erkiziaren produktoraren ideia izan zen, berak bota zigun proposamena, azkenean ari ginen 4 kantu mantxo eta 4 kantu kainerorekin lanean, kaineroi indarrak entzen eta mantxoi indarra sartzen, pixkat dena ondo enpastatu zezan, ez? Eta pena bat zen, zeba zegoen aukera bat bilatzeko berezik kantu lehunago horietan, bilatzeko zerbait berezia eta ezberdina, eta hor, Xabik esatezigun, berak ikustezula aukera bat jartzeko orain arte jarri ez egun traje bat. Eta horri genuen apustua. Eta hor bidetik aterazien beste bi kantu, ja bost jun zaitezen. Hori da, behar badago hain arte muganek kantu lasaiak izan ditu, baina beti ez dut esango komplejua, baina bai tendentzia izan dugu, kantu lasaia da, baina bukaeran guazen platoak ematea, eta pixkat, bukatzea pixka goian epikan, eta orduan lehenengo erdiaren planteamendu izan zen, ingo dugu kantu lasai bat, komplejurik gabe, guztiz lasaia, eta bere hortan, eta orduan hori da pixkat ezberdintasun nagusia, bilatu dugula hori. Nik hau ikusi nuenean, ez dakit Pablo kontatuta, edabietan ikusita, ez dakit, gogoan izan nuen hemen, lankide izan ditugun hainbat musikarirekin terapia pixkat egin izan dugula ere bigarren kafean, eta bestiok ere egiten dugu eurekin, ez? Gartxot izan zen hemen, Pablo izan zen hemen, eta sorkuntza prozesuen bertigoiek eta aipatzen dira. Eta akaso hau ezin da kontatuko jori, baina nik kontatuko dut behin, Pablo erakutsi zida zigula, kantu bat hemen, eske taldekidek esaten diate geldoegia dela, suabegia dela, eta gu behiratu nien, baina kriston kantua da. Ez dakit, disko honetan dagoen, ez dut lotzen. Dela, lehenengo diskoko azken kanta lo zaudenean. Lo zaudenean? Oso formato raro bada kanta. Bai, zu garrapatu duzuko juri. Ez, baino... Azkenean kanta hori... Ez zait arrotza egiten. Bai, ados. Uste pare bat izan zirela, baino hau bazen nik duela, nik aurreko disko bukatu eta jarraian, nik uste egindako kantuetako bat. Eta bazen, ez da muganek ez esan ziala, nik ez nuen orkestu zikera. Zan horren geldoa eta horren ezberdina eta horren bertigoa nik neuk jartzen niola nire bulari. Pablo, eskazuk dagozu asko? Bueno, hemen ja, psikoanalizian. Bai. Piskat, impostore sindromea, ez?
Bai, bueno, batzutan besteetan baino gehiago, baina baki zergatik esaten duzu zure hau. Ez dut garatuko, baina... Flipatzen da ere batzutan, Flipatzen da? Ba, hori egin behar da. Oso ondo, beharrezkoa da, batzutan. Egiten den normalean tokatzen ez denetan. Osea, Vale, hori gaizki dago. Flipatzen naiz, igual, bakarrik nagonean, eta orduan hasten naiz pentsatzen gauza ikaragarriak egite ditugula, eta gero flipatzea tokatzen denean, eta gauzak ondo digo zen esan, keba. Igual, hau bukatu behar da ja, no? Ba, entzuleok, Pablo Gori kontatu zigunean, eta izan daiteke kantua hau zela, Orain berriro gaia ekarri eta kantua berriro entzuten, izan zitekeen lo zaudenean bai. Guk oso eder sentitzen genuen, eta pasaiazu mobila eta audio bat bialiko diegu taldekidei. Ez dakit bidaltzere ditxote ginen, bidali genuen. Nik uste zuzenean. Bai, ez da, abestia hau mesedez sartu egin behar da. Tira, jakin nuenean diskoa bigolpetan zetorrela pentsatu nuen, hau bada, beste kantu batzuei lekua egiteko modu bat. Eta nire ustez oso kontzeptu interesgarria, akaso Xabier Erkizia bezain interesgarria. Bai, osea, bere marka hor dago, ez? Azkenean guztiz, bere aztarna utzi du, eta ze ondo. Osea, atzo gaina, atzo eginen estudioan ensaiatzen bueltak, eta rente Markosek aldetu zigun beste hori. Aizue, orain ja eta ditugula biak, eta ja, bizkat, ez azkenean, ostra, bigarrena atera arteko EP hontan, bai egonda bertigo bizkat, ez? Oraindik jendeak ez duenan ulertzen dualidadearen kontu hori, zer da beste bizati hori, ez? Bizkat hori bai, urdurtasunak ez da sentitu ditugula, eta ente ja Markosek esan zuen atzo. Ezo, jatea ditugula biak, zuek zein nahiago. Eta hori onginan denak bueltaka, eta azkenean esaten gauza bateako gauza bat, besteako beste bat, baino zeharro genduen bostak honi tokia egin izanaz. Hainbeste duda izan genituen proposatu zigutenean, eta egiten genuen bitartean, eta zeharro gauden orain hau egin izanaz. Ala, unkitzen nahi naiz. Bai, ze polita, bai. Iruditzen zaitera bat asmatu duzuela, gaina pixkat A eta B aldearen kontzeptua pixkat birsortu edo berrekarri duzuela aro digital ontara, ez? Garai batean, hau akaso, vinilo baten bi aldetan koka zitekeen, eta bazen, nolabait, bueno, kantuak ordenatzeko modu bat, ez beti, batzutan A eta B aldeak kantu komertzialago eta ez komertzialago, arraroago, modu diferenteetan bana zitezken, baina formatu digitalera eta plataformetara iritsi eta hemen duzue diskoaren lehen zatia eta hemen duzue diskoaren bigarren zatia, bai, oso kontzeptu interesgarra iruditzen zait, eta gainera behartzen zaitu gehiago diskoa ordenean entzutera. Nolabait, kontzeptuak berak, Joseba, eramaten zaitu, vale, mood honetan nago hau entzungo dut, beste hau entzungo dut. Bai, gu gaine beti izan geha horren defentsoriak. Azkenean, ateratzen dezunean diska bat, adibidez bigarren diska izan daitekena, askotan garratu daiteke, jendeak entzuten dula bestia eta bestea, eta guztan zezki hauek bi, sartze ditu playlistean, ogordetzen ditu nahi duen tokien, eta horiek entzuten ditu, bakarrik eta azkenean olako kontzeptu bat lantzerakoan, eta batez ere lehenengo diska entzuterakoan, azkenean nik uste lehenengo diska inorrek, jende gutxik hartuko dula besti bat gogokoa eta hori entzuko dula bakarrik. Bada beste diska bat entzuteko lasai hartuta 25 minutu, eta diska bere prozesua osotasunean ulertzeko erraztasuna ematen du, eta gehiago disfrutatzen da nik uste. Pablo, Michaeli jarraitzen du Muganen 6. kide hori izaten, eta esango nuke ekoizpen azari garenan hemen banatu behar dugula, ez? Ekoizpen sonoroa batetik eta ekoizpen musikal kontzeptuala bestetik, sonidoak jarraitzen du izaten desente Mugan, desente Michael, desente zuen DNA hori, ekoizpen lan hori, nolabait kontzeptuari dagokionez, aipatu dugu diskoa bizatitan, arregloari, konponketari, horri guztiari dagokion hori aldatu da. Eta komposizioari ere. Xabiren ekarpen handiena, izan da, Xabik nik flipatu dut, entzun da genuen, baina entzute dituzun gauza batzuk, baina egiten du lan kabinatik kanpo, sofa batean eserita zurekin. Eta Xabiren ekarpena, berak ez digu arreglo bakar bat esan. Gauzaren bat, egongo da, naskiziot kredituak endu nahi, baina egin duen guztia izan da, gu bultzatu denbora guztian, argi ez genuen hori egitera. Osa, baldeman gazu hau seguro bezala, hori ez. Venga, urrengo pausoa. Venga, beste, eta esate zigun. Nik estiratuko dizuet, gaizki pasa arte. Osa, zuek esaten diazuen arte ez, nik saiatuko naiz, zuek bestetik batera ematen, deserosatu izan daitekeela, baina berak ero gustu handia dauka, eta guk ere konfiantza jarri dugun bere gara, eta izu, Xabi, zuk neurtu. Noiz arte, noiz den gehiegi, noiz hau ez den polita ja, eta esaten zizun ere. Haizu, jazta, aurrekoa zen. Utzi. Eta beti lehenengo aukera ez estatzea. Hori da, beti bigarren bat bilatzera. Eta ez dugu inoen zegin lan horrela, bez? Beti igual enfokatzen gara, azkenan Michael eta Xabiren artean delegatu... Osea, bereziki gaina, nik uste Michaelengan ere Xabik delegatzen dela asko soinuaren kontua, baina beraz zentratzen da besteik gabezu beste toki batera eramatera, eta guau, guai izan da hori. Komposizio prozesua aipatu Joseba, horrela aldaketak izan dira. Bai, hasiera baten
mugan edo aurreko bidizkak baziren gehiago Pablo Kekarrietako abesti bat, osotasunean praktikamente errespetatu parteak eta egitura eta pixkat dinamika ere, eta horren baitan sartu gauzak, igo jetxi eta hor jolastu. Baina Xabirekin ireki dugu ate bat izatearena, abesti hau da. Baina abesti berdin izan daiteke, buelta eman da akordeei edo estrofak aldatuta ez dakit nola, eta hola sortu dira kantu askotan, kantuak sortu dira ere horrela, baina kantu askok zekaten, ez dakit, muganen aurreko disketako tendentzia berdin edo antzeko bat, horrela eman diogu buelta kantu askori batez ere lehenengo diskan. Ezkenan dena jartzen du ez baian, onerako eta txarrerako, daukazun orden guztia hausten du, eta esatizu, horren guazen hemendik zerotik astera, eta ordunzuk bazenuen kantu bat, momentu orden ez dezu bat ere, eta wow, baina berean dena daukazu egiteko. Hori da, abesti batean nahiko argi genula nahiko estandarra zena, muru aldatu kajaren kolpea menor de zemen, eta apatean guztiak astenga jotzen ezberdin, eta beste kantu ezberdin bat sortzen da, pues, interesgarriagoa edo gutxienez ezberdinagoa aurretik genuenarekin konpratua. Begiratzen nozuna oreka. Aldatu da lehen gaia kantuak lokalera iristeko modua ere. Jakin badakit, txoko bat baduzula azken hilabete batzutan. Pianoarekin ere trasteatzen hasi zarela. Ez dakit horrek lokalera iristen den lehen gai horretan, kantuaren ideietan, kantu osatu hauetan, eragina izan ote duen, Pablo. Guztiz, besterik kontratu nahizelako nire melodia eta akordeen lehen ideiatik aurrera ez dudala lan asko egin beharria. Lehen saiatzen nintzen eramaten gauzak oso itxita, haiei pixkat laguntzeko, asmoarekin. Eta azkenan askotan laguntzea baino egitezuna da te asko itxi. Zurek idei, orduan, geroz eta gehiago, lana izan da grabatzea hots, track on bat, eta gitarra edo pianoarekin pianoarekin ere pare bat kantu egin ditut, diskontan, erengo aldiz, eta horrekin iritsi lokalera, edo zuzenean estudiora, kasu batzuetan ere. Zein urruti zaude, eta zein gertu dena. Diskonen gauza onenetako bat, lehen esan dizuet mikrotik kanpo, baina mikro barruan ere aipatu behar dugu, baju lineak dira, Joseba. Azelana egin duzuen, benetan zorionak, sonido aldetik Michaeli merituaren erdia emango diogu, ze bajuaren sonidoa bada oso norberarena ere. Masterrak bai zer ikusiak ere. Bai, ziur denak, baina baju lineak oso interesgarriak iruditu zaizkit, eta batez ere alde motelagoan, lehenengo alde horretan, bajoak hartzen ditu espazio batzuk, uste dut orain arte muganen hartzen ez zituenak, ez da egiten ben adoz zaudeten. Bai, ni oso adoz. Eta nik jabarkatu, orain zegitzuk, baina, eta gainera, hori gehitzeko, traje berri horren parte handia bajoa dela, disko hortan. Bai, azkenean diska hontan, hori, saiatu geha bilatzen beste gauza batzuk, eta bajoan eba izan dira, hori, azkenean tendentzia da, haber ziten duten besteek eta nik simple joko dut, eta hortan, gero bilatu ditugu toki batzuk edo, hori, lehen esan dizuan bezala, batez ere lehenengo diskaren premisa izan da dirudiguna, baino... Zaretena baino? Geana baino beto jotzea, edo itxura hori egitea. Eta hori izan dazkenean, gauza simpleak edo egiten, saiatzea sartzen toki honetan, hori ez sobratzeko, baino aportatzea behar dutena momentu bakoitzen. Aizue benetan, trajeak zentzu edo itxura onartu duzuen gorputzetan. Bagoaz, aurrera, eta igual lehen kantu bat eskatu behar diegu, Pablo eta Joseba, eta mugantar guztiei, Muro Markosetan arare antxe dauzkagulako, zein izango da lehenengo kantua? Uste zaldi zuria, lehen diskoko. Lehen diskotik hasiko gara, lehunetik intentsora. Bikote, zoazte gure sete akustikora, eta segituan entzungo duzu entzuleok, zaldi zuria. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, mugan eta zaldi zuri
zaldi zuria, barkatu, nahi duzuenean. Boskote. Gaur ateri da kanpoan zaldi zuri bat galdu da estaltzen duzun zama inork eutsi ez dezan. Berriz berandu da zauri bera da zaldi zuria azaldu da baina iasi da zaldi beltzen moduan berriz zauen maieran gaur zure ginenean ez gara. Zulertu nahi lotxaren iztegia eta eman duzu dena suilean hilerrian euria da zure bila eta ez duzu lertu nahi ta zaldi beltzen moduan berriz zaude amaieran gaur zure ginenean ez gara eta nire ulerrean beti da zela berri bat baina berri zaude ta zaude. Hortxe bai, jaun Andreok, gaur entzun behar dugun, edo gaur entzungo dugun lehenengo kantu hau, zaldi zuria, diskoaren lehen zati horren isla dakarrena nolabait esateko, eta gaur pixka bat bereziki goxatu duzuena, baina, oinarrian muinean, zuzenean ere hau dauka diskoak kantuak oso aske, oso zuen artean lotuz, entzun behar den kantu bat dela eta jo behar den kantu bat dela.
Bai, guztiz. Azkenean ikasketa handienetako bat hori izan da ere. Ikastea ondokoari entzuten, eta ondokoaren utxunea non dagoen, eta orduan non sartu zu, eta azkenean hemen formatu enten, asko nabarmentzen da. Bai, beste premisa bat izan da hori. Diskak bilatu berzula izatea banda sentsazio bat hori. Sentitzea entzute dezunean, zaudela taldeakin lokalean jotzen. Nazkatuta gonden gure betiko formula berdinaz dela ni hasten ezela gitarra akustiko bat jotzen, eta gradaz batzen. Eta jagin dugu hori beste izan zela, ez din dugu egin diskontan. Aldatzeko beharra. Beste bat hasi behar da. Zuzenekora eramateko garaiare iritsi da, eta gainera zuzeneko oso berezi bat badator, eta honen inguruan ere hitz egin nahiko nuke, aste guztia pasa dugu, sarrera bi zozketatuz igandean Antzoki Zaharrean izango den kontzertu berezi hortarako, eta kontzertu berezi horretan zer topatuko dugunetik, edo topatuko dugun hortatik, zerbait kontatu beharko duzu, Nik uste, topatatzen asko kaletik eta ezagun asko galdetzen daizu, eta jongo naiz igandean, eta ze izango da, jendeak igual entzun du, badago, jende mota bateri igual, lehenengo diskotik gertu dagoen guztia, beste jala berezik interesatzen, da pixkat beldur puntu batekin edo badijo ala de, ze izetit, ze marziana da klase egiten izate. Orduan, topatuko duena da beste traje bat guztiz, baina aldi berean diskoetan ere ez dagoen zerbait, nik uste. Osea, zuzeneko pare bat ditugu ja kantu hauekin, eta zerbait berria badago, kaineroagoa dena, aldi berean askoz gertuagokoa dena, uste dut, eta uste dut ikasi degula ere guk hori bizkat gerozta beto transmititzen. Bai, aurkezpen kontzertu izanik, azkenean, saiatu geha bi dinamikak batzen, eta, gero beste kontzertutan zaila izango dela igual segun ze kantu sartzea, baina, Antzoki Zaharra izan da eta olako toki bat ikusten gure aproposa guztiz hor soltatzeko, estudian landu dugun guztia, estenatokien islatzeko alik eta modu berenean, eta hori, intentzioa da, asmoa da behintzat, bidei bat izatea muganen dinamika ezberdinetatik, eta hori pixkat. Eta berean berrikuntza batzuk bai, sorpresak ere badaude, kontatu ezin diren sorpresaren bat, eta berean, jantzi berri honen asunto guztiarekin argietan, eta inoiz egin ez ditugun gauzetan ere sartu dugu kriston lana orain, eta uste dugu inoiz baino borobilago goazela. Bai, konfiantzakin. Orain bai, flipatzeko gunea, orain bada. Eskerrak. Jetxi mesedez, Esan dute konta zaitezkeen gauza batzuk gertatuko direla, eta guk ez ditugu kontatuko. Badakizu esan jasen eman gabe dena itxaso Ari gara dagoneko akordiaren lehen akordeak entzuten, eta balan honetan bat egin duzu, gainera azken egunetan sareetan ere, azaldu duzu zein berezi izan den burutik taldearekin, bizitza ozen denean, diskari izena ematen dion kantu hau jotzea, osatzea, nondik nora gertatu da kolaborazio hau? Nik uste urteak edo badara mazkigula, ez da haien atzetik, azkenean oso fanak izan geha. Haien lan apreziatzen. Bai, eta azkenean ezagutu ginen duela urte pare bat, topagune batean, ordu berdinean jotzen genuen egun baten, eta afari hortan, olakoetan, gertatzen dira gauz asko. Eta ordutik, relazio hona mantendu da, musika, ez dut esango berdin, antzeko egiten degunik, baina, uste partekatzen direla gauza asko. Eta uste Durangoko azokako gau batean izan zela guztia. Durangoko azoko gau hortan izan zen, nahi dugu abesti bat burutirekin, ez esan burutiki, eta gero bakoitza jun ginen. Ez esan dizuela, baina nahi dugu abesti bat. Eta ordutik. Erresa izan da arañan. Ez ezaitu minez, tenuri Aipatu duzu Durango 2016ko udaberrian agertuta disko hau, eta honek 2016an? 2026 barkatu. Horrelako asko egiten ditute, 2026ko udaberrian agertu dela disko hau, eta honek Durangora eramango duela diskoa. Mugan berriro Durangon dago, eta hau ere, bada, ez dakit, azokako konstante bat, oso talde sortzaia zarete, urte batzuk badara matzazue
zuzenekoa dela, estudioko lanak direla. Bai, molestatzea gustatzen zaigu. Jo eta fuego lan egiten. Gustatzen dugu gure, hau dela gure lana, eta gero gure hobia dela bat irakaslea dela, bestea dela fisioterapeuta. Orduan guk ditugun ordu gehienak sartzen ditugu olako gauzak prestatzen, eta azkenean gaur egun onerako eta txarrerako musika talde bat ez da bakarrik kanta egiten dituen jendea, bada kamisetak eta CD-ak eta formato bereziak eta ideia bereziak dituen jendea. Eta hori ona da, eta aldi berean txarra da. Eta orduan saiatzen gara hori neurtzen eta ondo eramaten. Bai, gero gaina Pablo Guaka tendentzia bat etengabe buruari bueltak emateko orduan horrek bultzatzen gaitu ere. Gaina bukatu genuen masterra bidali genuen eta dana ostiral baten de, bueno, ja bukatuta, pues hori, beti izaten da gero, tentsio pixkat, antxetatea, bidali bardaz, gai iristen egin bardazak ize, hori zan ostiral baten, eta igendeko ensaioratzen zian, tu, baitut jairu abesti berri. 2008ko Durangon beste, ez broma. Baina hori, etengabe gaude. Segurazko 2007an espero dugu beste bat egotea, ez dakit EP bat, beste disko bat, beti... Zerbait. Gu pozitiko gaude, forman gaude. Zerbait. Forman ikutzen zaizu, Bai. Bueno, ez dakit, gu urte zaila izan da, Osea, prozesua inoiz baino luzeagoa, zailagoa, kezkez betetan. Igual, Josuaren zatez, adibidez, badakit bera inoiz baino disfrutoiago egon dela. Nik bai izan ditut kezkak, taldi berean, beldurra izan momentu baten, ostra, igual. Ingo dugu zato sarraroa eta inoritza gustatuko eta guketuko da. Eta, zorionez, ez itxuraz, edo bintzat ez gaituztea inerrex botako. Izue, gauza ederra da, hau, eta pozen batzen digu, eta gogoz gara, igandeko kontzertu hortarako, baina ipatu behar dugu, 3 aukera daudela, gure zozketan partzeko entzuleo, sareetan, gaur izango dazkeko guna goiuri. Zero txagabeak zareten. Akaso gaur saio amaieran egingo dugu zozketa? Edo bihar goizean, ostegun goizean? Bihar goizean, osteguna. Ostegun goizean, igander arte, bada denbora entzuleo, antolatzeko. Elkarbanatuko ditugu gure entzulekin, eta Joseba eta Pablorekin, zozketaren aukerak. Ez dugu esango zein den zuzena, baina... Hori da, guk zozketa jarri dugu gure sareetan. Adibidez, Instagramen, story modura, ontxe galdera. 3 aukera daude. Eta entzuleak, kontzertura joan nahi duenak, asmatu, edo behintzat, ondo aukeratu behar du, diskoaren izen berria. Eta 3 aukera jarri ditugu, eta 2 aukeren artean segulako lehia dago, Ordan, agian izena aldatu behar diozu, agia da, gaina izena, Rupert Ordoriko kantu bat, dela bizitza eder denean. Orduan ja, ireki zuen berak ate bat, guk jarraitu dugu, orain zuek hitz berdina aldatzen dezu, erdiko hitz aldatzen dezu, orduan ja genero moduko bat sortu da honekin. Bai. Orduan, zein dira 3 aukerak? 3 aukerak dira. Galera ozen denean, bizitza ozen denean, edo bizitza kafea denean. Eta, zer gertatu da? Esan egingo dugu. Bai, jendea 3. aukera asko gustu zaiola. Jendea da bilela, bizitza kafea denean bozkatzen, era bat, eta... Haien artean gu. Bai, hori ikusi dut baita ere. Ikusi dut nahiko troll zaretela zentzu hortan, eta zueko hori bozkatu duzuela, baina, bueno... Ez que brutala da. Entzuten ari balin bada, bozketan parte hartu nahi duen norbait, oraindik parte hartu ez duena, jakin... kafearena ez dela erantzun zuzena. Bueno, hori ikusteko dago. Oraingoz. Durangon agian bada. Hori da. Pablo, minutu gaurrera doaz eta sarraskiari bere denbora eskaini nahi diogu. Askotan gozatu duzu sarraskiaren sarrera hauen zuten beste norbaiti sarraski egiten genion bitartean. Baina gaur badagokizu, uste dut zuri, galdera bek erantzutea. Iso bakalde egiten du. Sarraskia. Ikaragarria da barkatu, Ahotsa ikaragarria. Bai. Galdera asko dauzkat. Letren inguruko galdera asko eta asko. Beraz, hasi egingo naiz. Esaidazu, entzun nahi dudana, esan berriz eta esan dena, edo soilik esan, berriz esan, edo esan nola egin behar dugun minau ez da dingera, edo dena itzultzen bada, soilik esan, dena itotzen bada, berriz esan, edo mina ematen badizu, esan berriz, esan, zauri hau geldituko da beti, edo badakizu, esan, jasan, eman gabe doa dena. Diskoaren kontzeptu nagusia esatea, komunikatzea, iruditu zait horrek ardazten duela diskoa, badirudi hitz egiteak salbatu egingo gaitu dela. Hala da, hori uste duzu? Guztiz, eta posten naiz, nik uste, ideia argi izan nunean, insistitu nela asko, oso argi, baina, bueno, bai, nik uste orain arteko abestietan eta diskoetan beti igual, hitz egin degula, gehien bat nik nola daramazkidan arazoak barrutik, gehiago nola sentitzen diren barrutik, edo oraingoan lehenengo aldiz ere gara, kanpora begira eta kanpokoarekin hitz egiten, eta pixkat, ni neu ere banago,
duela urte batzuk baino ordenatuago. Eta uste dut badela esateagatik eta esaten ikasteagatik. Oso ondo irudikatu duzue diskoan ideia, behintzat ulertu da. Baina, errepikatzearen formula beste kontzeptu batzuekin ere erabili da, eta, gero sartuko naiz, baina jakineko nuke hildo horretatik soilik esan eta berriz esan kantuengatik galdetu nahiko nuke ez. Struktura batzukia identikoak, lehenengoa hasten da eraiki duzun hau begiratzen dut, nik, ilunpean, eta bigarrena dena estaltzen denean, beti galdetzen duzu, begiratzen duzun, zuk hori. Eta badirudia bestiak elkarrekin hitz egiten ari direla ez da. Kontatu zer dagoen honen atzean, ala den, hizketan ari diren abestiak edo ez, edo zer gertatu da? Eskerrak, badago Juri bezalako pertsona munduan, eta gauza bek, ez, entzuteko prest, eta nik gaztetenean mesatzen, bateango da hor. Horako frikade. Bagaude. Bai, azkenean guk estudioaren eman genuen berriz esan. Oso antzekoa zen zerbait, pixkat erdibidean zegoen zerbait, eta Xabi Erkiziaren ekarpena izan zen soilik esan, azkenean kanta berdina, baina beste hizkuntza batean bezala, ez edo. Eta, jolas hori hasieran intzena izan zen berriz esan desagertu, eta soilik esanekin jarri guztia, ez? Eta gero ja bi abestia bi mota hauetan ateratzearen ideia atera zen, eta orduan ireki zen teori, letrak ere junto egiteko, azkenan letrak zati askotan berdina da, baina bai badago nik hitz egiten dudan, ez, hau, eta gero zuk ikusten duzuna, eta zer pentsatzen dudan nik zuk ikusten duzuna nitaz, eta, ez dakit, buelta asko. Bai, oso ederra, jarraituko dugu? Bai, noski, nire gustora. Lehenengo minutuan entzuten dugu beste olerki bat obretan. Eta ondoren abesti batzuek entzuten dituzu eta iristen da momentu batean olerki bat abestia, ez? Errepikatzen den ies olerki bat eta hemen berriro errepikapenaren kontzeptua. Bai, gainera esaldi horrek badauka beste olerki bat obretan mundua usten ari denean. Eta, azkenean gu ere ez gara itxuak mundua dagoen bezala. Eta gu ez gatoz ezer salbatzera, baina behintzat ezin dugu... Nik neukan sentsazio bat ezela, ez dena dago pikutara juten, eta ni hemen nire buruaren inguruan hitz egiten, nire kezken inguruan hitz egiten, eta pixkat beti gerala oso talde intimista bezala, baina azkenan hori ere, funtsen badela zerbait politikoa bezala, ezakin dola esan, bakarrik zure buruari begiratzen badiozu, eta nahi genuen behintzat hor aztarna utzi, gauzak ere guk ikusten ditugula, eta gu ere gerala horren presente, eta gainera, olerki bat abestia justo bada, kanta bat, non hitz egiten dudan nire kezketaz, nire komunikazio kontuetaz, eta bestelakoetaz, maitasunaz, eta horrelako gaietaz, eta orduan, grazientzian horrek ez, beste olerki bat obretan mundua usten ari denean. Asko gustatu zaite kontzeptua, eta gero pasako dizut Bislava Zimborskaren poema bat, ze berak hitz egiten du, barkan azala, gerrek barkan azatela loreak erosteagatik. Hori. Eta... Hobe eraman da, eta esplikazio askoz motzago batekin bete. Baina pasako izutze gustatuko zaizu. Venga, jarraituko dut. Lehenengo abestiak dio, bizitza gozen denean, zu beti isiltzen zara, eta diskoko azken abestia da, bizitza gozen denean. Argi zenuten hasieratik diskoak ibilbide borobil hori egingo zuela? Ez. Bizitza gozen denean abestiaren izenburua, beste horretatik dator. Bai genuen argi hori lehenengo abesti horretan esan genuenetik hori izango zela titulua, bizitza gozen denean. Badelako modu bat esplikatzeko nahiko ez da oso argia, baina oso interesgarria, bizitza gehiegi denean esatea hitz zaitu oso evidentea bezala, baina bizitza gozen hitz zaitu dela modu deskribatzeko egoera hau, bai Euskal Herriko musika industrian, bai internazionalean, bai munduan, dena izan behar da la hostia, argatu hitza, dena izan behar da, eta izan behar da super guaia, eta ez bazea hori ez da ezer, eta uste beti gaudela gu horren itzalean bezala, ez, pixkat kontrako bidea, ez, bintzat galdetzen bezala, baina, ez, dena ikusten ege berdina. Ez da jokuan sartzen, ez du merezi jokuan sartzen. Ez, gaur, Josuarekin kontatzen nuen, zerbait ezberdina egiteko modu bakarra, bada zerbait normala egitea. Eta galdera, barkatu, eta orduan, abesti hori, guretzat izan da, bazuen beste izan bat bakarrik ditzen zen, baina ja, disko borobila zenean, da ja bukatzen egin gainean, hau izan behar da bizitza zen denean. Bakarrik mundua? Mundua zen hau, entzuten ari garena. Baina gero zen... Baina, eskorlio bada. Komposaketan esku sartzeko. Kanta honen azken zatia, izan behar zen, bizitza zen denean kantuaren azken zatia. Baina mantxo. Hortik atera zen kanta hau. Eta gero, ja, genuen hau, eta kontratu ginen bukaera, entzuten ari garen hau inigo esan. Bukaera hau, hobea zela. Eta orduan, aprobetxatu genuen, beste kantu bat ditugu.
Wow, ze ona. Xabier Kiziaren kontuak hauek dira. Zer, kanta hontatik dena superguaia, baina hau da balio duena. Beste guztia, nahi batzu egin beste zerbait horrekin. Ze ona. Wow, bai. Ez duzuna, behingoz egingo duzula, ezer ez bada Loarena ere hainbatetan aipatzen da. Itzuli da loa orain, baina dena geldi dago hemen lo zaudenean, zuk lo egin behar duzu lasai, maitia. Loa metafora bezala erabili duzu, edo lotiak zaretelako gertatzen dago? Idatzi nuenean, hilo oso lotia naiz, hori azteko, baina berandu iristen naiz askotan Josobako samodaki hori, lokartzen naizelako, baina idatzi nuenean askotan literala zen, eta zuk lo egin behar duzu, eta aztenean bako pixkat kursia edo izan daitekeen ideia hori. Eta gero, ere, denbora pasat ala, konturatu nintzen ere, nik aurreko diskotik ona familiar batzuk galdu ditut, lehen aldiz, aurreko diskotan nik beti Aiton Amanak da izan ditut, eta diskotetik bestera hori ere aldatu da. Eta haietako baten elizkizunean, konturatu nintzen, justo masterrak eta gora bera iztuten egin lagunetan esaten, ostra, loa ere bada hau, eta bada, ez agurre esate hori, eta ostra, hartu zuten derbente pixu bat kantuek, zentzordean izan dara, wow, hori ere gartu zen derbente. Ze ona, ze polita. Nahi gabe, baina hor zagon. Azkeneko galdera badaukat. Bota. Bidezidorretan irensten duzuna da geratzen dena. Ui! Hemen zerbait pasatzen ari da. Zer gertatu da? Saiatu itultzen espainolera. Barkatu, goiuri esan berriro esaldia? Bidezidorretan irensten duzuna da geratzen dena. Lo que se queda es lo que te comes en los atajos. Por el camino, un poco. Por el camino. Bueno, yo soy la ciencia ahora con Barkatu, de repente baja de nivel a dos. Buah, totalmente. Ze ondoari ginen pixkatloaren testu inguru onirikoan, eta eriotzak, eta gertukoak, eta dolua, eta galera, eta bapatean... Yo se pasartu guztia egin. Wow. Ikaragarri. Baina, gizu hau zer den, Pablo. Bai. Kazetaritza. Uneko, bai. Venga, egingo dugu 30 segundu atzera, ez da gertatu, eta galdera egingo dugu. Ados. Bidezidorretan irenste duzuna da geratzen dena. Zer da? Eske orain ezin den normal egin galdera. Orain galdezu zer da irensten duzuna. Zer da amarra besti hauen ostean gehien irentsi duzuena. Hori zen galdera, gidoian idatzita dago horrela. Bokata eta hamburguesa esente. Bueno, berako tabernetan, bai. Hori fijo, hori bai. Hamburguesa kompletoa, Eta nik uste, oso ondo laburtzen duela, esaten izun hori, golpeak edo, mugunduak gogor jotzen duenean, kolpe horiek enkajatzen ikastearekin zerikusia dauka diskoenek, argi eta garbi. Eldutzearekin, ez dakit ez gara oso alduak ere, baina bagera lehen baino gehiago, guk ere hasi gara lanean, derrepente, aurreko diskoan ez gaunden oraindik, eta, hasi gara bizitzaren beste fase baten sartzen, eta presente dago argi eta garbi kantuetan. Orduan, bide guzti hontan, bai muganen, bai bizitzan, bai norberaren prozesutan, ikasi behar dela, gauzak enkajatzen eta enkajatzen dezu norrek bakarrik balio duela zure, ez? Zakit, gabesturetan badago esaldi bat dela, bioen bihotzean mina udoan eran gu geratzen dena. Hori da, geratzen dena. Gu momentu hartan. Hori zen ideia. Eta nola egin dugun bapatean barrea eragin digun galdera honek, orain bai benetan azkeneko bat daukat, maia mantentzen dugun. Bihotz ulertzen nabil dena ez dugula bizitzaren ardatz bihurtu behar. Asko gustatu zaite esaldi hau, ez dago galderarik besterik gabe. Oso interesgarria iruditzen zait kontzeptu hau haratuko didazu. Bai, nahiko argi, literala da. Gaina oso literala ze bihotzari. Nik izan dituen, eta zuek badakizuen lagun bezala bihotzarekin arazo batzuk, eta ansidaderekin zerikusia daukatenak. Askotan ni oso urduria naiz, gehien bat musikarekin lotutako, hobi eta ez hobi jolasonen baitan batzutan serio egiartzarekin gauzak, eta bizitzaren ardatza zein den ere, neurtu behar da batzuetan, eta ulertzen nabil. Eta, pixkat oso ondo laburtzen du oso disko, eskerrik asko. Oso ondo, sarraskia guztiz gain dituta. Bagoaz egorreko mabietara, beraz, bigarren kantua aurkeztu behar dugu. Zein izango da, bigarren kantu hori? Olerki bat. Olerki bat joko duzu. Bai. Zoazte gure set akustikora, Pablo, Joseba eta Mugantar guztioi. Plazar bat, mila esker. Mila esker. Eta igandera arte. Hori da, eta igandean ikusiko dugu. Vale.
Entzuleo kantu honekin bagoaz bihar goizeko 11:05 bueltan izango gara, baina agurtu aurretik, olerki bat Muganen eskutik, nahi duzunean. Keep calm and bigarren kafea.